Beno ba, minbizia. Minbizia. Bizitzeko mina. Mina bizia. Mina. Mina bizi. Bizitza bizi. Mina. Mina non bizi. Nora. Norekin eraman mina. Mina. Nondi dator. Minori non dago. Nora doa. Mina ez da nirea. Ez dator nirekin. Bizitza ordez, bai. Ni naiz bizi. Orduro, momenturo bizitzen. Une oro bizi minbizia, hostia. Mina bizia, bizi mina, hortan dago bizitza. Bizi mina osoa, bizitza bizi, minez. Bizitza minez gozatu bizitza. Bizi gozoa, bizi. Nire mina, gozoa, nirea. Maitasuna, itxaropena, etorkizuna, geroa, oraingoa, iraultza, borroka, bizi. Batzuetan, minez, beti nirea. Batzuetan zurea, baita nirea. Batzuetan aize, beti nirea. Bizi mina, bizi borroka, bizi maite, bizi lagun, bizitza. Bizi joko etorkizuna, gazte, urruna, hurbila ondoan. Hemen bizi mine gabe, horragoaz, itxu eta ilusioz, bila, zeren bila, askatasunaren bila. Barne bila, zure bila, nire bila, bizi bila. Bilatzen, ibiltzen, bidaiatzen, igotzen, jeizten, beti bila, beti minez, beti biziz. Ta hortxe dago, amaiera eta hasiera. Munduan utziko dugun norberaren aztarnaren usaina, norberaren urratsa, arnaza, usaina, ahotsa, irribarra, eta negarraren gogoa, norberaren maitasuna, norbera. Urratsak aurrera, norekin
ta elkarrik, ta bakarrik, ta batez ere, barruti sentitzen, bizitzen, minez, bizi minez, min biziaz. Bizitzeko mina, gozatzeko mina, bilatzeko mina, aurkitzeko mina, hil mina, aurrera jotzeko, grina eta mina, bizi grina, ostia. Hiru urte egiteko, neba, sabelean, ama joan da tortzen, hasi zenunean. Ospitaletik etxera, eta berriz, ospitalean. Bos urte bete, eta urte betetxean, amamaren baserrira bizitzera goaz. Ama, ez dago gurekin etxean. Baina gabonetan, opari ederra, ama baserrian boltan. Gu beti irrikitan geunden ikusteko ama berriro. Gozokien urrezko paperak moztuta, urte osoan bildu eta sartu kutxetan, baserriko atetik ama pasatzean, bildutako konfetiak, botatarian, azeparri algarak, hile horde buruan, mozorratzen ginenean, ama, buruzoia. Amaika urterekin, amarekin izketan, lehendabiziko aldia izan zen, minbizi hitza, entzun nuenean. Polita izan zen unea, sekretuak espaitira inoiz onak izan. Bizitzari buruz, amodio mutilak, sexuaileko lagunak, eta baita, gure maitasuna. Ez genuen ezer utzi, kutxan gordeta. Ohean sartu ginen, musu gozoa eman. Handik biegunetara hil zen gure ama. Orduan konturatu nintzen agurra izan zela. Agurraren unerako ezaude inoiz prez. Umeak babesteko, hiletara joanez. Zauriak nola zaindu, agur esan gabe. Hortik aurrera, gabonak ez dira berdinak izan. Naiz eta planta egin, negarra begietan.
Mila esker mama, zure magalean amai eta laguna topatu izana. Zuk bai merezi duzu eskultura plazan. Denbora joan da etorri, seme alabak maiteak, adin bereko ziren jakin nuenean, minbizia nuela. Dantzan jarrita dauzkat nerbiok zabelean. Etxera aldu nintzen, beldurrak eta malkoak barrurako bete. Umeekin izketan, tabu bat erez. Azaldu nien lasai, zerari gertatzen. Lasai egoteko zainduko nituzke. Lasai, lasai, zainduko zaituzte. Lagun bat nirekin, ebakuntzagunean. Aizpa, nire altxorrak zaindu bitartean. Aizpa, aizpa beti ondoan, momentu txarrenetan. Niregan beldur gabe. Bakarrik ustea izan zen momentuko min handiena. Eta indarra eta bizigura eman zidan. 10 urte gehiago eskatu nituen bizitzari. Umeak az daitezen amaren ondoan. Momentu hontan, bederatzigarrenean nabil. Beste 10 eskatzeko prest nagoela. Bizitzaren olatuak, beti gora eta bera, orain gutxi agertu da. Berriro, minbizia. Norekin eta aipatutako lagun mina. Aldatu dugu txanda, hemen nire sorbalda. Zu borrokalari beti izan da. Orain zara nola ez, inurrien kamarada. Loreak.
Area. Aizpak. Denbora. Onarpena. Zaintza. Bidea. Sostengua. Mina. Sexualitatea. Entzun. Bialde. Kontrajarriak. Zuzeneko gauzak parkatu. Ai, ama. Bueno, honekin arratsaldeon. Eta, kontatu nahi dizuet zergatik montatu dugun hau. Ekitalditxo zume honen zergaitia. Minbizia izan da, olerki pari bat idatzi nituen. Bi olerki, minbiziaren bi fase desberdinetan. Lehenengo fasea zaila da, esaten dizute kanzer daukazula, baina kanzer ez du ezer esan nahi. Ordez, euskara erabiltzen baduzu minbizia, badauka zer esana, minbizia badauka zer esana eta euskara aberatsa da. Erabil dezagun. Hori izan zen lehenengo unea, bigarren aia kimioarekin beste fase batean nengoen, pizkat komplikatuago, gero amaierako esango dizue, zein den bigarrena. Momentu honetan, hor nengoela, bi olerkiekin, eta zanuen igual ipini aldiogu musika. Eta nori esan, eta izaskuni esan nion, eta musikatu alzuituen nire bi olerki horiek, eta bera baietz, izaskun beti prest, hemen daukagu. Zaiatzen geundela, esan genion aditu bati, Mikel Etzaburu, uste dut hemen di dauela, horri esan genion, zer iruditzen zaizu eta esan zegoen, gehiagi teatralizatzen duzu, ez daki nor, oso ondo, baina eta pinpon. Eta orduan, hasi ginen bestela ensaiatzen eta esan genuen, orain sartu dezakegu beste norbait, dantzatzen. Eta horra esan genion Leire Sanjurjo hori. Eta Leire baietz, eta hemen daukagu Leire ere. Eta horrela geundela ensaiatzen, pinpan, pinpun. Eta ensaio batera Miren etorri zitzaigun. Eta Mirenen bizipenak oso interesgarriak entzun duzuen bezala eta oso mukigarriak. Eta esan genion, Miren, zube bai, honetan badaukazu parte. Eta bera bai baietz, zelako ilusioa. Eta hau da imaitza, hemen gaude laurok, proposamena nirea izan arren, gu laurok egin dugu posible. Eskerrik asko bioz bihotzez, Izaskun del Cerrori, teklatuan eta duen arimarekin.
Lere Sanjurjo dantzan eta ideiekin. Miren Murga bere bizipen eta maitasunarekin. Tani neu ane landeta minbiziarekin bizitzen batzuetan olerkietan. Bueno, ni elkarte batekoa naiz. Hain zuzen ere, izan Inurri elkartea. Eta azalpen txiki bat, edo, bueno, nuke nahi luzatzea gehiagi. Azalpen txiki bat nahi nizuek eman. Elkarte hau 2019an jaio zen, emakume batzuek zeukaten beharra betetzeko eta zeukatena osatzeko. Ni izan Inurriren partaidea naiz, Inurri bat naiz Inurritegi honetan. Pizkanaka Inurritegi hau handitzen ari da bastante. Eta Inurri guztion artean tribu bat osatzen dugu. Tribu honetan zer egiten dugu tribu honetan elkar zaindu, elkar lagundu, elkar formatu eta formazioa jaso elkar. Eta elkar akonpainatu egiten dugu, oso importante da eta hori. Hori besteak beste. Batzuetan negarrak, beste batzuetan farreak edo askotan azerreak eta tarteka ere une politak konpartitzen ditugu Inurritegi honetan. Orduan zer da Inurri? Pues, minbizia daukagun Euskal Herriko emakumeon elkarte bada. Bueno, ez da bakarrik emakumena, edozein, zuetariko edonor parte hartu dezake Inurritegi honetan. Eta guztio daukagu abotsa, izan laguna, izan seme alaba, nahi duzuena aita ama, edo lagumina. Eta orduan, esan dizue, tribu bat garela, eta zer ematen digu tribu honek? Bueno, tribu honek, esango dizuet, Amaia Agirreren hitzetan zer ematen digun. Bestea izatetik, beste bat izatera igarotzearen askatasuna da tribua. Gogorleku eta gotorlekutik ateratzeko esku bat. Zapia eranzteko eta lau haizetara astintzeko haize berri bat. Ahalduntze ariketa bat. Epairen eredutik konplizitatearen erreinuko zubia. Gure malkoen kabi empatiko diren Zorbalden elkargunea. Amaia Agirre. Eta esan nahi dizuet ere, minbizia ez dala La Rosa saldu nahi digute, batzuen negozioa aberazteko. Baina minbizia ez da La Rosa, minbizia marroi bada, marroi handi bada. Horregatik gu diogu garela, pink baino, punk garela. Eta esan nahi dizuet ere zeintzu diren helburuak eta aldarrikapenak. Edozein elkarteetan, Euskal Herriko edozein elkartea borrokatzen du zerbait lortzeko eta zerbait aldarrikatzeko. Pues helburutariko bat da minbizia normalizatzea. Eta hauetatik aske. Eta horretarako formato askotatik egiten dugu lan. Tailerrak egiten ditugu, formazioak, erretiroak, bertso saioak, bideokastak. Por cierto, bideokastak oso gomendagarriak eta interesagarria dira eta gure web horrian daude. Bilduma propioak egiten ditugu, egutegiak eta kamisetak eta sarreran salgai dauzkazuenak. Eta zarea, pizkanaka, zarea 100 goaz.
Izan Inurri ere, nola ez, emakumez osatuta gaude, ez bakarri, baina gehien bat. Orduan, ikuspegi feminista eta eraldatzaile batetik abiatzen gara. Ginena maitatuz eta garena biziz. Norberaren beharren arabera tresna eta baliabideak lantzen eta eskaintzen. Beti ere, genero ikuspegia oinarri hartuz. Baldintza duin eta honetan, gaixotasuna pasatzeko eskubidea ere aldarrikatzen dugu. Eta horretarako baldintza sozial, ekonomiko eta kulturalak kontutan hartzen dituen osasun sistema publikoa guztiz beharrezkoa da. Bestela, sistema honetan gaixotasunak diskriminatzen jarraituko du genero, etnia eta edo maila sozioekonomikoaren arabera. Eta guzti hau ez da posible izango, baliabide publiko gehiago ez badira erabiltzen. Horregatik hau ere Inurrion aldarrikapen bat da oso garrantzitsua beraz. Non ikerketarako laguntza ekonomikoa handiago eskatzen dugu. Baita osasun mentala eta psikologikoan laguntza eta medioak, nutrizioan formakuntza eta eskaintza, fisioterapia jasotzeko aukera eta laguntza ekonomikoak. Minbizia beste gaixotasunak bezala, garesti ateratzen da eta. Bueno, hau izan da aurkezpentsoa, eta orain, Izan Inurri beti espazio libre bat da, eta hemen ere eskaini nahi dizuegu, zuei espazio libre bat, nahi duzuena komentatzeko, kontatzeko, anekdotaren bat baldin baduzue, honen inguruan, galderaren bat baldin baduzue, eta albadugu erantzungo dugu, eta orduan, orain tartetxo baduzue zuentzako, hau espazio libre bat da, pairi gabekoa, eta zuentzan da. Nahi baduzue, presiori gabe. Eta ez ahaztu, gu pink baino punk garela, apurtzeko pixka bat, tarte hau. Seguro daukazuela gauza pilo bat esateko, baina agian ez da momentu. Bueno, ingo diogu orain agurrak eta ondoren azkenengo olerkiari, baina eta horren aurretik esan nahi dizuet, olerki hau, idatzi nuela lehen esan bezala, kimia bitartean eta oso momentu txarrenean, eta minbizia heriotza eta bizitzaren arteko nazketa badela. Eta horregatik diogu guk askotan esaten dugu Izan Inurrin ere, hil arte bizi. Nire kamisetan ere horrela. Eta hau izango da hurrengo olerkiaren izenburua. Bitartean, eskerrik asko etortxagatik, zue guztioi. Eskerrik asko ere Aiaraldeko faktoria lokala utzi digulako, ensaiotarako eta ekitaldia egiteko. Eskerrik asko Mitxel Etxabururi eman zigun laguntzagatik. Eskerrik asko Txabi Soinuan, Izar kartel egilea eta argazketan. Mako antzerkian lagundu digulako, Gema Loreak ekarri ditu. Eta, segurazki norbait gehiago dago hortikan, ahaztu zaidela. Eta zue guztiak, elkar zaindu eta elkar maitatu.
hil arte bizi. Minbizia, hil, bizi, hil minez, hori datorki durura. Hiltzea noz, nola hil, ezin pentsatu. Ezin bizi heriotza aurrean izan da. Minbiziaren dolua, beldurra, etorkizuna, oraingoa bizi, gero hil, baina hil arte bizi. Ezberdin bizi, minbiziaz baina aurre eginez, gerora begira, amorrua gaindituz, azerrea bideratuz, azerre aldarrikatuz, automaitasuna landuz, automaitasuna iraun. Sentimenduen tiobibari bidea eraikitzen, naizen emakume libre horren bila beti. Minbiziaz bizi, me cago en Dios.